Elkartasun eguna antolatu dute Lekeition herriko tabernen eta segiren auzietan inputatuek irailaren 29-erako. Datorren urrian guztira 80 auziperatu biltzen dituzten bi epai hasiko ditu Espainiako Auzitegi Nazionalak. Batetik eta 11 urte pasa ondoren, herriko tabernen auzia izenarekin ezaguna dena eta bestetik 2009ko segiren aurkako sarekadaren ondoren auziperatutako 40 gazteei eragiten dien auzia. Herriko tabernen kasuan, eskaera fiskala, 382 kartzela urtekoa da, eta gazte independentisten auzian berriz, 240 urtekoa. Izan ere, makroepaiketaren dimentsioak izugarriak dira, bai eta honek ekarriko eta dagoeneko ekarri dituen zama eta zigor ekonomikoak ere. Epaiketa ikusten hasi aurretik, 30 urte gartzela, gure kasuan, gure sumarioan, eta gazteen kasuan 50 urte gartzela beteta dauzkate. Fidantzatan, utzi behar izan dugu Madrilen, Audientzia Nazionalean, 950.000 euro, ia milioi bat euro utzi dugu 3502 sumariotik, eta 800.000 euro gazteen sumariotik. Hala ere eta auzipetuen izenean Carmelo Landak azaldu duenez, epaiketa honek beste konstatazio larriago bat jarri du agerian. Alegia Euskal Herrian zabaldu den ziklo politikoa errespetatu gabe, Estatu Espainiarrak ez duela onartuko Euskal Herriak elkar bizitza demokratikoa antolatzea. Hau da, zer nahi dute? Berriro 2002ko egoerara itzuli? Ez dugu inola ere onartuko hori. Ez dugu konsentituko. Baina bai konstatazio larri bat egin behar dugu. Estatu Espainiarrak eta bere gobernuak ez daukate asumituta Euskal Herrian demokrazian bizitzea. Irailaren 29an Lekeition egingo den libre eguna egun osoko elkartasun eguna izango da. Dena dela 12:00 egingo dute ekitaldi nagusia. Honetan giza katea egiteko asmoa dute antolatzaileek eta horregaitik jendarte osoari deia luzatu die Lekeitiora joan eta giza katean parte hartzeko. Eguerdiko herri bazkariaren ondoren gaztenek pirritx, porrotx eta marimototzen ikuskizunaz gozatzeko aukera izango dute. Eta gainontzekoek ieskide, gatibu edota itziarren semeak taldeekin dantzan egiteko aukera izango dute. Eta bukatzeko Lekeitioko hitzorduaren ostean urrian Bilbon egingo duten manifestazio nazionala ere gogoratu dute auzipetuek.